Bukatu da udaberria. Bukatu dira ikasle eta irakasleen ikasturteak. Bukatu da uda itxaron behar izana. Ofizialki, hau delako. San Juanetatik gerora egiten dugun lehenengo podcasta. Eta denbora apur batean azkena baita. Nabarituko zenutenez, podcast hau ez da asteazkenean igoko, asteazkenean grabatzen ari garelako. Bai. Baina buelten dira eskotiek. Buelten da parkietako kanuto busaie. Zer hostideko egoziek. Ze hosti, Polen, puta honek. ongi etorriak Baster itxira, Summer Edition bat, Arratsaldeon. Tropical Editiona, gaur pixkatu da hitz egitera eta amaitzera pixkat gure podcast honekin denbora pixka batean, azkenean uda delako eta uda denean, mundu guztiak ezin duelako podcast bat grabatu. Baina horren urtean itzultzeko asmoekin. Franza, bete guapos. Ondo. Ondo, oso lanpetuta egon gara eta orain oporrak merezin Claro. dituen, Bai. Bueno, oporrak Summer Edition baita. Bai. Eta gaurko podcastean aprobetxatuko dugu pixkat hitz egiteko, kontu hauetaz. Ezta? Baina San Juanetatik bueltatu garen, San Juanetan zelan zuen San Juanetan eta beti Pata negra. Ni etxean. Zu etxean, egia da. Bai. La militancia de Jaias gaur egin du falta. Nik uste Lokatzaz beldur. Falta egin du, bai, lokatzaz Lokatzara. beldur. Lokatzaz, euriaz beldur, ba. Eta hemen kontzertu ezaren beldur. Bueno, eza ez. Kontzertu. Esan dezakegu, kontzertu eza, Kontzertu. ez baldin ez ziren egon behar ziren kontzertua. Bai. Kontzertuak azkenean egon ziren. Egia. Eta zuk etxean dauzkazu. Nik etxe. Spotify Premium. Bai. Bueno, gaur egon ginen, Aitor eta biok turnoa eduki genuen, ni gaixorik, Turno. Aitor, martxa honean, Jornalero. eba bat genuen txosna barruan eta zerbitzera, ez genekin zer gingo genuen, eta azkenean. Spektakular. Zure Aitor esan zizuten zerbait podcastearen inguruan, zen hiri bai. Nola ez. Etorri zen tipo bat, barran, eta esan zian, podcaston. Osa, galtzen didazu, en plan, nik ez dudako goratzen eta bakizulako ni han nengoela, edo... Ez dakit berez, Ez du goratzen, ez dakit. Hori, konturatu nintzen San Juanetan, bai, goratzen zara. Bai, esan Gero gara. ziaten, jazta. Bai, esan ziaten. Ah, ya está, solo eso. Ese Ez comentario. zer komentatuko. Bai. Uste dut, ez que dakit igual tipo berdina den, erakutsiko dizute argazki bat. Argazki bat atera dut. Hostia, ez dakitetik. Hau, derreko. Eneko intxaren anaia. Espera, que zuen esan zian beste batek. Hori oso jatorra da, Bai, hori makina. hasieratik jarraitzen gaituenetako bat, Bai, joder. eta lagun baten anaia. Bueno, hori, ondo egon zen. Azkenean, jakin goldu zuen bezala, Laudioko San Juanak bertan bera utzi ziren, azkenean euriteak soinu ekipoa guzti zuelako. Baina, bueno, aurrera eraman ziren, Laudiok erak utzi zuen nola kapasa den jaiarrikoiak mantentzeko eta pixkat indartzeko. Eta Aitor, zuzarela espertua, zer rutar arte egon zineten San Juanetan. Hostia. Behatuko dut, Estraban. Estraban. Ze, Joder. ginen, jeitxik ginen korrika egiten, eta pues, Estraban jarretzen diazunek, pues, ikusiko zenuten, Morning walk, kilometro bateko, lasterketa bat, 5 minutu, Bueno. 40 minutu kilometro bakoitza, ekainak 22, 6 terdi. Hostia, zeite. Zeitu. Bueno, badukazue, orain modernitate berriak, orain badakigu zurtan itzuli garen etxea estrabagatik. Eta hori, pixkat, uda da. Ja San Juana pasatu dira, Bai. ezin izan genuen astelenan grabatu, gero aipatuko guzergatik. Baina, Aitor, nik uste dut, zuk badukazula uda honi aurre egiteko. Hori da. Nire ekarri dut, uda honi aurre egiteko, kita. Orduan, ekarri dut, poltsatxo hau, dela, Poltsatxo. abaniko bat. Ja, udan poltsatxoak egia esan asko eskatzen dira. Bueno, claro, eta gainera, usten dut, eta Toma. Elegante. Ahí va. abanikito. Ahí va. Hostia, ondo ba. Bai. Flepas. Vale, horrengo. Txano bat.
Behar da. Ba, nirea mucho más flow, Bai, Imarrek ekarri du txano bat. Ah, gehiagorekin. jo, peña. Daukat Badauka tolestuta, publizitatea, ekarri toma. dudalako poltsan sartuta. Gehiago. Guk basterritxitik ez dugu gomendatzen guzitako krema botatzea. Baizik eta, directamente, Ah, vale. Aftersun, ez da ikusten. Aftersuna ekarri dut. Egia esan ni oso zalea naiz, barre egingo nuen, baina ni banaiz zalea. Ni beti hasten dute botatzea, eta oso txuria naiz, beti erretzen naiz, orduan ja directamente Aftersun. Baina urten Hemen betorrekoa utziko dauzkazu. dut. Aurten betorrekoa dauzkazu. Eta guzitako betarreko. Ere baditut hemen, baina bueno, hori ez dakit. Ja, ematen dut, beran, mundu guztiak badaki eraman behar direla guzitako betarreko. Eta ekarri dut imprescindible udanetan. Boi, A ver. Redoble. Redoble. Flashak. Ah, Mundu guztientzako flash bat. Orduan, Bai. joan betetzen espazioa eta irekitzen ditut. Zuentzako. Bueno, oso ondo. Bueno, igual es mucha movida. Flasharekin. bueno, ingo dugu. Bai, venga. Nik uste dut podcast txarra bakin ditugula. Nik uste dut podcast bat hauan eukitza, flash bat hauan eukitak ez digula asko aldatuko podcastaren kalitatea. Bueno, San Juanetaz komentatu barrituan pare bat gauza, bai, euki genuela momentu batean, kontzertu oso pribatu bat, edortak, karaoke bat antolatu zen, ordu horiek betetzeko, eta edorta morenok egin zuen. Naia zuetzako ere badago, nahi duzu bat. Laranja limon, Coca-Cola, zagarrazkoa, limon. Hostia, nik aspaldi ez duala jaten flasik, Naia, gaitxo. Dale lengo aldia. Ah, claro, itzi duzu plano motza. Que capolla. Toma, eta hartasiekin y la hostia. Increíble. Bai. Eso. Kaito. Jode, genial. Bueno, ez berri. Nik ez dut nahi, Vale. Eta hori, edortak egin zuela karaokean, jarri kantatu zuen esnepotak eta besti bat, izan zen, egia esan oso ondo pasatu nuen momentu horretan, Kantatu zituen jotak. ez zituen kantatu Ez. beste jotarik. Egon ziren momentu jakin batzuk, non, laudioko DJ bat hurbildu zen, DJ-ek ez bete zuten espazioa, txosna barrutik, izan zen momentu bat oso polita, ni goiz jeitxe barri izan nintzen, medikatutan nengoelako, eta honekin karga asko eman dut, baina bai, bueno, azkenean, jai berri bat, jai horietako bat konturatzen zarena, alkoholiko bat zarela, ez dakizuela juerga botetzen alkoholikean gabe. Jai berri bat. Niretzako bai, niretzako izan zen jai berri bat, edo jai mota berri bat, non ezin nuen edan, eta San Juanek asko eskatzen dute edate hori, eta behintzat, desinibitze hori mantentzeko zer den San Juana, berez. Baina, bai, flasa dauzkagu zehark askitor. Eta hori da guztia. Zer gehiago behar duzu uda baten? Zer nire jartzen diozu, jome? Akitari. Kitari? Zazpi bat. Zazpi? Bai. Ez que niri aftersana eta krema ez izatea, boa. Mala. A ver, ondo baina txartu. Bai, no sé. Ni uste dut baita zazpi bat, No me posiciono. Ez que... No, guzti zaitez, Toalla bat. Claro, toalla bat. Beste kantzontzio pare bat. Movida da ez dudala ondartza gustoko. Eta ez dakit baster itxitik, baina ni behintzat planteatzen dut eta enbidia asko ematen diate modo komandon doan jendea. Modo komando. Modo komando, gantzutxiorik gabe. Vale. Frakekin baina, gantzutxiorik gabe. A ver. Daukat lakide batek urte osoan zehar holan doala, eta berak dio, espetakular. A ver, niri modo komando... Nik ezin dut, Niri gustatzen zait, Osea, ez dut egiten denbora guztitan, baina... Ni etxean eta... Defensor de modo komando. Etxean bai. Mexikaletik ardura asko, Joder. Igual ardura ez da hitza, baina. Ardura ez da hitza. Ni nago oso mudean, ze hemen nahi aldean jarri dute musika, eta nik uste dela lehenko saioan, musika daukagun fondotik, ez da sartuko. Baina, en plan de, no sé qué, eta puta madre. Bueno, hori, sin más. Eta udatik zer espero, bai? Ja pres gaude udan aurrera egiteko. Baina ni, Foser ez da etorri gaur, gaudu kontua zituelako, ez dugula ipatu hasieran. Baina,
ja uda hasi denez, egia esan Laudiok eta eskualdeak daukate halako fama bat, non aipatzen den askotan astebururo juerga bat daukagula. Eta ez da besterako, ze justo asteburu honetan beste bat daukagu. Baina ni apurtxo bat jaietaz hitz egin nahiko nuke, nik uste dut egunero ateratzen den gai bat dela, podcastero ateratzen den gai bat dela, baina orain pixka bat, zehatza. Garaia da. Garaia da. Bueno, ziniz? Aipatzeko bat. Amurreko jaiak, Laudiokoak, ostegun honetan, justo, claro, igoko den garaitik egun bat aurrerago, erreka eguna izango gaean, zapato azul larun bat honetan, Lesakako Sanferminak, Amorotoko jaiak, klasiko batzuk, igual gehienok ez duzula. Amoroto. Zein uste duzue dela zuei gehien markatu dizuen jaia, ze juerga bota duzue mugitu behar izan zaretela eta markatu dizuena? Aipatu nahi dut, gai honetan sartu baino lehen, esan duzula larun bat honetan direla San Pedroak hemen Laudion, San Pedroak direla hemen Laudion, eta hemen egon ziren Pakita Penasek egin dute berriz promo itzel bat. Ez dut ikusi. Ez duzu ikusi? Norenik. Kauen die. Gero erakutsiko dizut. Bai. Bai. Promo itzela, oso ondo Pakita Penas, bikain, betiko moduan. Bai, egia esan, a ber, DJ bezala, ez dugu esango, baina bideo egile bezala, zeran fultzeatzen duten, egia esan da txalotzekoa. Kontratatuko ditugu, gero esango duan gauzaterako. Eta hori, baina ze jai goratzen zarete, ze jaitaz goratzen zarete, hola, bezpreski, nora jun zarete ikustera kontzerturen bat, non geratu zarete txundituta dagoen ambientarekin eta. A mí no me viene. Amurrionez. Bueno, nik Desde luego. gai hori hartuko nuen, egia esan, Laudioko beti daukagu halako txiste hori Amurrioko jaiekin, nik Amurrioko jaietan oso ondo pasatu dut. Bai. Eta ni Amurrioko txosetan oso ondo pasatu dut. Bai, eta gero eta igual larun bat random baten ez dago ambiente gehiagirik. Osea, ateratzen zara, igual ateratzen zara taberna batera besterik gabe, farra ideiarik gabe, hartzera, eta ez dago ambiente gehiagirik. Hori da, baina jai bat zehazki dagoenean, oso, Amurrio, bikain. Gazteguna, txakoleguna, Egia esan. abuztuan behin jaietan. Ni gustatzen zait. Amurriora jaistea, Bai. motoriak berotzeko, amabostean, apurtxo arresakarekin agertu, eta gero remontatu arresaka hori. Baina gustatzen zait berez. Zure Imar, Amurriko jaiak? Bueno, mira, justu duela 2 urte izan zen Filmafiaren kontzertua Amurrion. Pues justo hori goratzen dut. Oso kontzertu txarra. Kontzertu txarra, bai. Bereziki txarra. Baina, bueno, izan zen nire lehenengo eta bakarra. Filmafiaren kontzertu bakarra. Eta, bueno, nahiko ondo. Aipatzeko, bai, egiteko Esperientzia berri bat. Jera Garaioren lana, hemen, bai, podcasten, ekarri ditu Amurriko jaiaen, bueno, gaur atera da, jaraldean, justo, eskabidean, hori ugartekoak dira. Bueno, ugartekoak esango ditu, ja, aipatzen, bai, ugarten egongo dela, eskabidean izate faltsua, eta zinka, bai. Eta gero, Amurrikoa paneuzkan, teo, galdu ditut. Ugarte oso, rockero oso metalero, izate faltsua zinka... Ugartek eskabidean lotu izana, me parece una zumbada. Una locura, bai. Oso ondo. Eta Ander komentatu zidan, ez dakize txakolindek ira joateagatik egin dutela. Locura. Izkabidean dira... Atxe pozik dagoen, audiratoriko direla. Bai, eskabidean... Eta egun horretan, izango da, Ugarteko torneoko finala. O sea, ánimo con Versarete porque vamos a llegar. Champis, Sauro eta Champis. Bitu, Amurriko batzuk komentatzen. Champis taldea, Bai, aupa. Aurtengo da, 2024koa, 2025koa behar nuen, parkatu. Hemen begiratzen... Lehen epatu duzula, uste dut klasiko bat dela, baina Euskal Herriko herri bat beti ambienta dagoen eta ondo beti, Durango. Bai. Erantzun erraza da. Baina justo Durangoko jaiak ez dira sartzen munduaren barnean, nia. Ez, karo. Jaiak kurtsoa azitazten da, eta nik esaten duen ja, hau da giroan zer ambientea duen. Amurrekoan zat, baina zen bar da, Durangokoak oso ondo daudela. Oxabi Romeria, La Pergoa, Lastana... Lastana bialdiz, DJ Oian Vega,
Akerbeltz, Tansugueiras eta Dupla. Vale, horiek ziren. Tansugueiras. DJ Blesif eta... Oian be. Eta hori. Eta Laudioko jaietan horretoriko da, badakizu. Ni uste dut esan ziatela, bengo? Bai. Uste dut. Bai. Zutagarria da. Zutagar. Nasker. Hori izin da esan. Karo, igo duten garaitik, bai. Claro. Osa, Bai. taldeak berak... Igo bali mau Naskerrek esan daiteke. Osa, Laudioko txosnak ez dute... Besteak igo duten edo ez. Bueno, baina beste ez dugu esan. Bueno, vale. Laudioko txosnek ez dute... Ez que esango nuen, justo. Nahiak dio agiaraldean atera dela. Nahiak dio agiaraldean atera dela. Ondo. Perdón, ya está. Beti berriaren... Vale, ondo. Berriaren puntua. Berrian on, aiarlea. Eta txambao. Baina ez geni txambao ez dut entzun. Eta Luki. Txambao que rollo. Ez dakit, baina da rollo bailongo, ¿no? Dar bailongo. Ez dakit, ni idea, baina rollo viejos. Fórmula quinta. Rollo viejos, baina, no sé. Viejos bailongos. Pero no un agarrao, Ya, rollo viejos bailongos. O sea, no viejos 75, baina viejos 45, 50. Nik ez dago nuke 70 pico ere bai, 20 pico. 70 pico. Bai. Txambao, que va, tú. Está buena vista social. Lo que estás es chumbao. Está chumbao. Esango nuen, gauzen artean, Lukiek. Makinas. Bueno, beste jairen bat komentatzeko, niri asko gusten zaizki lekeitiokoa, baina nik ez dakit lekeitiokoa sartuko nituzkeen Durangoko taldean, iraiak Iraiak bat oraindik mugan dago, justo. Uda. Eako jaiak, aurrek urtean egon nintzela, beraneanten jaiak. Lo mejor. Azpeitiara aurrek urtean egoren dela 2 urte joan nintzela, halako egun batean Jon Regerarekin, increíble, Peru eta Garirekin. Eta, a ber, azkenean, eta lesaka. Lesakak ematen duela aiaraldea, San Ferminero, joten zara horra kanpina ezaude eta mundu guztia ezagutze duzu inguruan, baina lokura. Alboko kanpin denda orozkokoak, besteak Laudiokoak baino 4 urte gazteagoak, cojones, tío. O sea, ondoko kanpin denda ez, ondoko 15 kanpin denda. 15 kanpin dendak. Dago DJ bat egiten alako after bat, Laudiokoa da baita. Bueno, azkenean komentatzeko batzuk. Eta pixkat egiten olako remember bat, jai guztiekin nik egingo dut, hemen dauka prestatu jolas bat zuentzako. Nahi du sortu Frankenstein bat, izaki perfektu bat, jai perfektuekin. Bai, orduan, dauzkat zuentzako, bai, jaiak sortuk, gure jai perfektua sortzeko atal ezberdinak, bai. Direla, ze herritako txosnak jarriko zen dituzketen, ze kontzertu, nahiko zenituzketen, esan dituzue bat edo bi. Ze jolas mota, ikusi daitekeen egunen zehar, bai? Ze edateko jarriko zenuketen, bai? Pues que basaurikoek normalean daukatela turrakapo, teoria, Bai, adari bakarra. Bai, bat, izatea esanguratsua, bai. Osea, Laudion guitua den bezala. Edo sortu nahi dudan bezala. Herria, ze herritan egingo zenuketen, erantzun dezakezuela Laudio edo Amurrio, nire bali modezue, eta ze herri bazkari jarriko zenuketen. Joder, vale. Joan, pausos. Vale, azteko. Depresión. Ze txosna mota, ze herritako txosna jarriko zen dituzketen? Bueno, ni uste dut igual, ez dakit, ja. Esango nuen Bilboko txosnak, baina rollo hola, deretarik egotea. Edo keratu behar da txosna bakarra. Txosna bakarra. Nire guzti zai txosna bakarra ukita Laudion, Gero ikusten dituzu herri batzuk daukatela pilo bat txosna kontu ezberdintarako, eta gero... Eta mobidak daude, mobidak daude. Bai, mobietaz aparte ez daude la jende guztiarkin, osea, joten zara zure lagunak dauden txosna horretara, turno egitera, osea, batzutan ere badela zure ideologia politikoekin hurbilago dagoen txosna batetara zoazelako, eta hori, edo ez dakit aizialdian eta, baina nire gustatzen zara Laudion, dagoenean txosna... Maiztuko esaten, egingo Frankenstein bat dela Laudioko jaiak. Literal, uktu gabe. Es. Lo estoy viendo venir, Niri gustatzen zitzaizkidalako apurtxo bat erantzun hau bai. Goren dela urte batzu zegoen Laudioko karpa erraldo jori. Buena. Rollo plaza kafeatzen zegoena... Bai. Aldai plazako beste partean. Agian erantzun hau bada oso Laudiotarra. Baina nik cariño askorekin goratzen dut txosna hori.
Zesatek eta glaukoma ikusi genuen urte horretakoa. Ez da hori. Hori izan zen Odeibarren. Ez, baina eraikin berdina zen, bere txosna berdina. Txosna berdina, Bai. bale. Emar, zuk, beste txosnaren bat goratzen duzuna? Ke ba, nik gaut hartuko nituzke laudioko txosnak, en berda, Ados. Kontzertuak? Ze kontzertu? Thatchers edo Borla, bietako bat. Vale. Para no repetir ahí No repikatu. Martín Ziriza. Bai. Eta... Ez dakit, la verdad. Martín O sea, Ziriza bueno, bera bakarrik. hartu dezaket edozein kontzertu, pues, Bai. no. No, edozein kontzertu. Bai, edozein. Euskal talde bat, no? Edozein. Edozein kontzertu. Bai. Pues Edozein. Emilio José. Emilio José? Emilio José. Buah, es que Emilio José en concierto tiene que ser una barbaridad. Nik ez dakit, buah. Paquita Penas eta DJ Ausolotza. Esnepotak, bi Return of Esnea. Es verdad, ¿eh? Azken namai ingo zula duko jaietako zerbait. Es que en verdad... Ekingo dugu, En verdad, igual aldatzen dut, Nik ertzainak itzula daitezela berriro. Bueno, a ver. Ertzainak Eta? Historiko bat, eta... esango nuke igual berri txarrak. Bueno. Eta la txama, nik jarriko nuke la txama. Bai. Baina kontzertu honak, la txamako kontzertu honak. Baina kizuen bezala la txama euskalako kontzertu honak eta txarrak. Kontratatu behar dira, ezberdin. Jende asko gaudenean, gotzen dute instrumento gehiagorekin eta Oso ondo. hobeto. Eta nasker. Nazke, Bai. Ondo. Asko guztetan naiz eskitazken hori. Eta aurten Laudioko udala kontratatu dituen kontzertu guztiak onak izango direlako, seguro. Txambauk egin dezala Ernesto Sevilla bezala. Hostia. No, el Sevilla. Ernesto Sevilla bezala. El Sevilla bezala eta Ez itzule dakit daitezela. Ernesto ditzen den edo ez, Ez da dituko Ernesto ez. Eta gero, ze jolas, bai? Laudion bauzkago eskitaula, gurea dela. Bauzkago beste gitarra batzuk, bueno, beste jolas batzuk. Salbarra txispi, edo bat. Salto al seto, ezaguna. Antzarrak. Antzarrak Laudion. Hartzen duzu, Biarritzeko... El Conquist Fortnite. Biarritzeko zubia, nor? Se me da el pan. Ja, jendak ez dakit, baina Ibaiko obrak egin dira antzarrak sortzeko. Aha. Eta, zuke mar? El Conquist Fortnite. El Conquist Fortnite, Edo beste los locos extreme, ez dakit. Horak extreme. Ez, entzun, antzarrak, baina kasinoko Putzuan. Ez nuen putzua esan nahi baina. Baina putzua da, hitza. Daukan berdin guztiarekin. Vale. Me gusta. Eta zu? Nik neuka pentsatuta beste gaututxo, Mas, azpeiten egiten dutelako, arraun, betiko, zerbait, ez dakit ondo goratzen naizen. San Inazioetan egiten duten zerbait. Ez du? Balanganak egiten dute alako trainera, udalekotan egiten den trainera joku bat, atatzen dutela palangana bat eta jitsi bat, atera bat dutela atzera arte. Uste torlako zerbait dela. Me suena, baina bueno. De Basteritxia Classic, Mitiko podcastaz prestatzea. Bai. Eta gero, vale? Lehen komentatu dugu bezala. Ze edateko karakteristiko jarriko zenuketen? Patxarana. Patxakas. Edo patxalimon, edo bozkatxaran, berdin da. Baina patxarana, como ingrediente... Nahiko kontsumitzen da. San Juanetan, zenbat eskatu zen? Sagardoa. Eta sagardoa zitza egiten, Aitor. Zer uste zenuen eskatu zizutela txosnetan? Buah, liada. Baina liada. Torri zen, emakume bat. Ezaguna. Oso ezaguna Laudion. Bakizu. Eta eskatu zidan sidra limón, pero sidra de cubata. Ni planchado. Ze hostia dago. Claro, vuelta man nuen, joan nintzen joanen binbila, ze hostia da, sidra, limón, sidra de cubata. Claro, eskatu zidan rollo eta kaimotxo bat, eta kaina bat.
Orduan, jarri nintzen, kalimotxo eta kaina jartzen, pero por hacer tiempo, a ver si suena la flauta, bueltatu nintzen, barkatu, zerrain zenuen ere bai, eta bapatea etortza beste txosna turno egiten ari zen beste neska bat, eta zen lasai, ni jarri dodala. Ze hostia jarri dozu. Eta esen sidra zen Sigrams. Jo, buah. Nik emakume Ez gustaz nengoen espero nuen mosko. baita, Nik espero nuen sidra limon bat eskatu alizatea, bitak. Claro, ni egon nintzen a esto, Sagardo limón. Baina hori, zagarda asko edan zela azken dugu egunean San Juanetan. Bai. Eta gero nabaritu zen. Ibaian bat zegoen olako zagardo monstru bat hor. Eta zuk eitor, ze edari jarriko zenuke? Flash. Plaza. Granizagua. Chupito de Flash, Sagardo limón. Sagardo limon, ja. Chupito de Flash. Sortuko dugu Sagardo limón. Ez da inon edaten. Probatu orain dugu, azte hasiko honetan da- probatzen dugu, eta listo. Venga, apuntamos. Eta esango dizuegu ze hacemos. Claro. Podcasta ikusten duzuenok, ikusten gaituzuenean aitoretan turno daukagula. Eskatu, hori da. Eskatu. Eta holan Eskatu badakigu especial. ikusi duzuela. Hori da. Bueno, justo lo hostiraren aterako dau, eta hostiraren arratsaldean, orduan denbora gutxi daukazue, baina bueno, eskatu Daukazue. ezagezue. Speedrun. Eta gu gonbidatuko dugu Sagardo limonera. Lehenengo hiruetara, bai, nire gutxikotik. Vale. Eta Ez después gonbidatu baldin badago, txosnako joditu. diruarekin, mesedez. Ez. Vale. Bueno, aurrekoan, 0-0ak edaten, ezin nuelako edan, eta San Juanetan. ateratzen, dirua. 0-0 batengatik. Asko, tio. Ki? Ateratzen dira? Ez, nik jarri Osea, nola dirua. Ikusten nola. Gastatzen dugu. Gastatzen dirua. 0-0 bateat. Claro, turno egiten zen bitartean. Ordaintzen. Osea, ez nuen ez da erabili txosnetako gris hori dela, vale, niretzako baten bat hartuko dut. Ez, pagatzen dituen. Batzen nuen zerbait, ez ditzadalari gustatzen. Sebas, horrible. Nik edari bezala, lehen esan dugun bezala, huitoak. Eta nik nahi dut hemen egin olako tradizio bat sortu, bai? Edo bintzat, alako hausnarketa bat, esartzeko, laudioko jaietako edari ofizial bezala, huitoa. Ez, Iruditzen laudioko zaidanako? jaietakoa, ez. Podcasteko edari ofiziala. Trago itxia. Trago itxia. Huito bat alderantziz. Lepolarte alkola, eta gero... Vale. Sin más. Eta horren, miratu behar dut berriro jaber zeintzen ziren puntua. Musika Eta, sensor. ze herri baskari? Gaztetxokoa. Gaztetxekoa? Aitor? Yo tiro pa casa. Ez, baina ze herri baskari edo Zer ze jango zenuketen? baskari ze Baina, jan. bueno, gaztetxean beti dago menu berdina orduan. Me vale. Bai, Claro. Txala. Erantzun berdina neukan. Se la he olido. Gaurten, laudioko jaietan. Txala. Txala, demokrazitatuta dago. Txalaren baskarian, jan alkoa. Orduan, adiego txaleta. Jai batzordea izan da estatu batuak Ba, ez da- Vietnamen moduan. Ez, barkatu. No. Eta hori. Bueno, nahi nuen egin hemen nolako parentesi txiki bat, jaita hitz egiten ari garen bitartean, gudako batzuk antolatuko dugula urten Made in Laudioa Laudion, bai, Laudio jaietan. Goratzen baldin mazarete, ez baldin mazarete goratzen, Laudion egiten zen olako sketch show bat, non Laudioko jaiet, plazan erakusten ziren pantalla erreldu batekin. Aurten ideia da, omentzea pizkat, 15 urte pasa direlako azkenengo Made in Laudionetik, eta egitea holako txapata pintura bat, pizkat kostienti izan da ze garaitan gauden, izateko guztiontzako eta izateko zerbait polita herrian geratu aldena, eta pizkat herritik eta herriarentzat, bale? Orduan, animatzen bali mazait, eta kuadrilla bat balin badokazue, idatzi, bai niri edo bai Made in Laudioko Instagramari, eta horregon gara esketxa proposatzeko eta edo zertan laguntzeko, bale? Oso ondo la promo, Da, ideia hitzela. Bai, ideia ona, la verdad. Eta Made Audio da ideia hitzela, Vale, eta beste, osea, zure bideoak eta hori. Bueno, es que baditugu Bai. nahiko bideo, la verdad. Nola?
saltatu ditugula. Ala! Esan behar da, Ez neki, ahaztu A zaidan. ver, nola egiten dugu orain? Neukalako galdera bat, Arrantza. bai. Justo sartuko Ah, nuen vale. introan. Bai, Bai, zer da. introan, aipatuko nuen, hitzein duanez, Oinakia da. ze gauza amaitu diren, eta ze gauza itzuli diren, eta gogoratu ez bakarrik gatibuko abestiaz. Itzuli da baita, edo heldu da, Euskal Herrira, Txan. Euskal Herriko, lehengo, superheroi, ofiziala! A ver. Beitu. Bueno, Aimar, nola ditzen da? Aura. Deitzen da Basque Guardian. Vaya nombre, o sea, Basque izatea eta gero Guardian. Increíble. Bueno, Guardian audio, ya, baina, Papá, ez soy da Vasco Guardian hori. Hago este vídeo Baina, bueno, porque estos días he visto sea, tipo comentarios badoa, racistas que horri. me preocupan un poco. Askoarekin, En nuestra un ciudad, pedazo eso, traje soy ikurriña vasco, atzean kapa bezala. estos días he recibido Bai. muchísimo apoyo. Eta, bueno, esan zuen Foserrek egiten duena, sobre todo dela tatuak eta... Bai, justo Bai, horra agertzen da, bai, justo agertu da release hori. Nik uste nuen izango zela racista da bat, ze askotan heroi batzuek daukate dalako afan bat, Bai, kaleko kriminalak edo harrapatzeko Ah, ja. egoera razializatu batean dauden pertsonak jarritzeko. Eta bideoetako batean aipatzen du nola bere komunitatea bilakatzen ari zela racista, esaten zuen, berak egiten zuela herritartasun hori mantentzeko eta zaintzeko. bai, baina igualmente, Bai. erroioak hori kriminalitatea, o sea, como individuo bezala kriminalitatea borrokatzea hemen ja ez zait ondo usaintzen, la verdad. Ja, ni galdetu dizuet, Horiek. ni entratu naiz lehen, bueno, pasatu duzuenean bideoa WhatsApp taldetik, ni ez neukan hau ikusita, eta lehen galdetu dizuet, en plan, hau serio den edo tipua egiten duen rollo komediagatik edo, baina serio da, Serio da. Bueno, eta aipatzeko nik neukala ikusita Basque Guardianena, baina bai ikusita neukala bigarren superheroiarena, bigarren bideoaren jarriko duguna. Hau da ofiziala dena. Honek hasi zuen mugimendu berri hau. Los Angeleseko da. Orain dela urte erdi hasi dela Los Angelesen vigilante lanak egiten. Eta agertu zitzaien horietako batzuetan, bai, bideo oso motza da, rock hard deitzen da. Tipo celebre bat, orain dagoela gehiago influencer lanak egiten beste zer baino. Zeukan alako trama pelikulero bat, bere sidekicka zela Minecrafteko pertsonaiaz jantzita zegoen tipo bat. Gauza oso arraroak. Baina nik uste nuen ez dela ona etorriko, eta de repente ez dut beste superiotezeakin, Basque Guardian ikusi dut. Baina, bueno, sin más. Cosas que pasan. Movida loca. Sartuko utau sofaren azpia. Eta bigarren galdera da, pizkatu da, hitz egiten ari nintzela, aztu zaidala galdera bat. Azkenengo urteetan euki ditugu, bi udako abesti, normalean. Euki dugu Euskal Estenako udako abestia, eta Estatu Espainoleko udako abestia. Bai. Hemen Espainian. Bai, berriro, por si acaso, bai. Nahi nizion galetu zein uste duzuen izango diren aurtengo bi abesti hauek. Aurrek urtean izan zen La Potra Salvaje, Nazka Absolutua Isabela Juni. Aztu nahi dugu. Ez que, horrible. Eta aurreko urteko udako abestia, ez dakit izango zen... Latxamako baten bat, igual ja aurreko urtean basegun ja... Baina izan zen justo, esen udan, izan zen, o sea, disko berria izan zen justo... Egia da, bai. Azaroan edo Bai, urrian, bai. ez dut urriaren azkealdean. Baina esen atera... Bueno, agian Musa Amairu, Musa 13. Musa Amairu atera zen. Hori izan daiteke. Baina igual esen izan urteko udako abestia. Ez dut uste. Zin ez duzu Eta izango zein zela aurreko uste urteko. zela... Nintzun nuen asko berriro ere, zetaken... Ja. Itzulera da. Itzulera izan zen aurreko bi urtetako. Bai. Baina uste dute aurreko urtean ere entzun zela asko, eta igual zun ere baten bat, zune ja bazegoen Bai. beti entzuten da berriro ere untzaren bat. untzaren asko. Baina adibidez, Hori, dame. Dame de Batjal. A mí me gusta lo que invento. Ja, hori aipatuko nuen. Bitu, nahiak diño, aurtengo udako abestia izango dela. Morrosko. Morrosko mirua. Izan daiteke, bai. Temazo. Oso abesti
Ona, udarako, la verdad. ona. Eta Freskoa. jaietarako. Eta zazpiak bat ere bai. jaietarako. Eta zazpiak bat ere bai. Zazpiak bai ere bai. Nik uste dut direla volumen bat eta volumen bi. Direla abesti berdinaren Bai, bi zati. más o menos, Izan daiteke. Es que justo Ez nuen dira pentsatu baina bai, estilo horretako biak Bai, diskan. Porque bestela, besteak badira pizka bat, más itzultzen zaiak, pixkat, bai, lehenago Maruxak, drag taldea, eta aurretiaz txilmafiak egin zutena hartzea. Base bat, folkloreko abesti batena, eman beraiei protagonismoa, Ramon Martekurenarekin Peio Reparazek baita egin nuena. Base berdina erabilita, edo beraien aurpegia erabilita, abesti bat sortzarena. De hecho, Tapiak egin zuen elkarrizketa bat, bai? Tapia eta Leturiako Tapiak, edo Leturiak, barkatu. Leturiak egin zuen elkarrizketa bat, esanez, ez zitzaioela guztiz ondo iruditzen. Ilusioa egiten ziola, beraien figura berriro mainstreamean jartzeak, baina esaten zuen, egungo gazteriak ez daki abesti propioak sortzen, eta gu erabili behar gaitu alako zerbait zen zuen, grosso modo. Bai. Baina errealitate bat da, azkenean, nire ez gustatzen Baina... eta ondo azaldu zuen, nik laburtu dut asko. Nik uste beti inspiratu behar zala, bueno, historiaren, azkenean, beti como estiloa definitzeko edo, inspiratu behar zara beste abestietan, eta badira, eta justo badira. Justo zuen marrek erkarri zenuen duela bi atal abesti batzuk hartu zutela inspirazioa beste abestietatik, eta justo... Nik uste, sampleatzea eta, pues eso, berrabiltzea eta berzionatzea, pues badela baita kultura pues berrizteko modu bat, eta badela baita, incluso hori, estilo propio aurkitzeko modu bat, azkenean, askotan ikasten duzu pues, begirada botatzen edo ikasten duzu entzuten. Baitu, horrengo justo gaude entzuten faktorian jarrita dagoela abarena, naskarren abarena. Eta bai iruditzen zara, estilo propio bat sortzeko era bat, abesti bat sampleatuz, ze abaren abesti bat sampleatzen du beraien abestia sortzeko, baina sortzen du bere abestia horren inguruan. Claro. Eta hori egin du bere karre osoan, Esne Beltzak. Esne Beltzak egin zuen, eta izan zen bombazo. Bai, bueno. Ez que ez da bai da bolita da. Ez bere Leturiari arrazoi guztia emate batik, ze berak ere esaten du, ondo iruditzen ezkiola abesti horiek, baizik eta jartzen du ja fokoa sortzean. Abestiaren sortze. Zu azkenean, egunero ez duten baldin baduzu musika, inspirazio hori igual ez da zuzenekoa, igual ez duzu esango, pues hartuko dute gitarrako riff hau, edo bateria hau, edo ez dakit pandeo triki hau, justu hau konkretuki, baina zuk igual daukazu zure buruan, eta konposatzerako orduan, ateratzen zaizu, eta uste duzu zurea dela, eta gero konturatzen zara, abestia kaleratu duzunean, eta igual norbaitek esaten dizu, ez dakit nori kopiatu diozu, oda igual zuk ez duzu zuzenean egin. Bai, baina argi dagoena da miruak sortze prozesu hon bat euki duela, ze atera duen diskoa oso hona da. Agian ez dut euki sortze prozesuan oso kontuan, ze jenderekin elkartzen diren, udan kontzertuak izate aldera. Zenaia, klikatzen bali moduzu ekarri dugun bideoan, nabaritzen da, ez dago inor gidatzen. Osa, zeukaten kriston trailerra uda guztian kontzertuak emateko, eta erabakitzen dute, uda hasi baino lehenago, PNV-ko alako mitin erraldoi batean, bueno, igual erabaki ez, igual produktoraren kontua izan dela, baino, hiri txokatu dian bideo bat izan da, joder. Hori zer da, Alondigan. Kriston aukerarekin. Bai, eusutera Alondigan. Bai, Alondigan da, askuna zen. Qué fuerte, chaval. Vale, kendo. Prodales, a toma por culo. A toma por saco. Pesado. Udako abestia orduan, Morrosko? Igual ya es. Bai, Morrosko. Entzungo da, seguro. Bestiona. Claro, zazpiak baten aipatzen du, Bizkaiko gaztearekin ez dakila zelan geratu, edo non geratu, GKS-ko txosnan, edo Orneiko txosnan, agian galdera da, egiko txosnan gatu garren zirena. Arrapatu zaituzte, mirua. Eta honekin, amaitoko nire interbentzio, 20 minutuko, 30 minutuko interbentzio. Que pesau soy, madre mía. Pero ese geratzen da, nirea. Bai. Bai. Bueno, pasaden saiorako ekarri nuena, bueno,
erdizka egin nuen tier list bat, merchandising, bueno, Euskal Taldeen merchandisingen tier list bat, eta bueno, egin dezakeguna da, ja, gutxi gora bera, dudanez, beste hainbat argazkiekin eta egin dezakegu hemen, eta jarriko dugu hor pantailan, eta bueno, nik agian erakutsiko dizkizuet hemen kamisetak, hobeto ikusteko, ez dakit nola ikusiko denan. Así que, hasiko gara, Txilmafiako Astoreren kamiseta, Astorerekin kolabo izan zen kamiseta hau. Exagerado. Bueno, badaude ikusteko, Bueno, hor ikusten dituzue. Ikusten ditugu, bai. Badaude bostier, vale? Zeintzu dira, Aimar? Bainau, kalite, erdialdeko, mit, Vale, mit. jariorik ez, antiflowa, eta perlada total, vale? Vale. Noiz salkatuko zenukete hau Txilmafiaren? Nire gustatzen zait, Bai. Nire gustatzen zait. Kalite, bai. Osa, kalite, ni esango nuke kalite, ze gustatzen zait, baina igual ez nuke jantziko. Ni jantziko nuke, Baina nire naiz tribal zalea. Neotribal horren... Da pizkat modernoa, bai? Baina gustatzen zait, oza, ideia bezala, Astorerekin egitea kolaboa. Eta baita kolorea. Absolut. Txuria eta ordina gustatzen zait. Osa, txuria eta ordina, txuria eta bentsa gustatzen. Eta frakak ere oso guapo zeuden. Bai, hori da. Mertx berdineko frakak oso guapo zeuden. Bai. Bueno, bigarrena, da Txilmafiaren, bueno, kartetako baraja, hau. Ez da kamiseta, baina nire gustatzen zait. Ideia ona, betxan egiteko. Bai, originala. Musera jolasteko. Bai, da pizkat rollo, bueno, ni badaukat etxean. Badaukazu? Ez daukat hau, baina daukat bat, oza, baraja bat dela rollo parecido ilustrazioa, dela Bizkaiko baraja bat. Ekarri zenuen. La mítica de... Bai, ekarri nuen, karo, ez verdad. Bai, aurreko egiteko, bai. Bueno, nik uste... Kalite baita. Bai, ondo. Vale. Kartak egin. Urrengoa, bueno, justo gauz con Txilmafia guztiak. Hau bai da. Oheraren... Hau bai da. Hau badauka... Hau bai da, baina. Erosiko nuke eta jantziko nuke. Niri eman dit pena ez erosteak. Ja. Foserrek badu. Bai, ikusten dut eta enbidia matei. Gaina, arroz horretan. Bai. Marte lasarte arroz horretan. Vale. Hau da pilotudoren sudadera, ez dakit bakizu. Bai. Nire zaidazko gustatzen. Niri ez da. Niri erdialdeko hasta jariorik eza. Incluso jariorik eza. Ez que da pizkat egiteagatik. Nik esango nuke igual, incluso perlada total, es que badirudi dagoela como zarra, ez dago zentratuta. Emulatu nahi zuten igual pizkat del niño. Qué hostias. No sé. Bai, igual... Perlada total. Vale, SSS-en mertxaben berria. Hau ez dakit ikusi duzuet. Vale, bada bihotz bat eta SSS... Guapísimo. Bainau. Igual nik eske ez nuke jantzeko, baina bai. Ja, claro, nik igual jantzeko nuke txikian, baina gero SSS-en ikusiko, baina me mola muchísimo. Nire gustatzen zaitaz. Osa, gustatzen zait, ni jarriko nuke kalite moduan. Baina, oie, demokrazia, demokrazia bat da, Zurtzeko bainaut, baita. Vale, pues bainau. Bainau, Thatchersen, espati diztira, kamiseta urdina. Gustatzen zait, baina ez gustatzen kolorea. Ai, niri ez... Gustatu zitzaidan diseinua, baina... Niri diseinua tampoco asko, Osa, egon ginean, non egon ginen? Argorriagan. Bai. Ikusten, atera berri zutela mertxan hori. Komentatu genuen, hostia, nik mertxan erosi nahi dut. Ikusi genuen kamiseta esan genuen. Igual ez. Ja. Ez que kolorea... Osa, ez dakit, justo ideia honetako, osa, honentzako kolore hori... Erdialdeko igual, Erdialdeko, venga, ba. Bai, erdialdeko. Osa, ez da... Erdiaroa. Ez gaude... Naia, urdina da. Thatcherseko urdinean. Hori da. Dago desordenatua hor, ezakit. Baina gainontzekoak ondo, Vale. SSS... Cristo. Jesucristoren kamiseta. Hau da berria. Ez nuke jantziko, baina, En plan, baina ez de muy perlau. Nik jetxiko nuke kalitera. Bai, agian bai. Se irutzen zaidana baina SSS-ena da SSS-en urdina. Ja, hori ez dut aurkitu. Ez dut aurkitu. Daukana justo mangan... Badauka hemen... Nire osaba santit daukana. Dela SSS. Hori da. Hori baita. Joserrek uste dut duela baita. Joser dauka toda la merchan. Vale, Hoferen...
kamiseta hau, beltza, hau bazegoen uste dut Durangoko azeukan, salgai. Hori... Eta atxetik bazeukan kontzertuen datak edo, mitiko como... Ez zaizkit kamiseta horiek gustatzen. Erdialdeko. Gustatzen. Ni beti ikusi ditut kamisetas, rollo, nire aitak eraman aldituen kamiseta batzuk, de rollo Iron Maiden, gira del 2007. Bai, niri denakoa gutzen zait. Vale. Dena Zu erosi daukazuna. nuena. Justo hori. Bai, hori, bai. Igual bakarra segon desordenatuta. Jari horik eza. Bai, hori da, anaia, Jari horik eza. Jari horik eza, bai. Vale, ondo. Vale, Thatchersen espate biztira, baina kamiseta ona. Increíble. Baina. Increíble. Osea, Dudarik ez. justo hemen beltza, baina badago... Dudarik ez. Baina. La rosa, eta baina dago beste... Hori... Hor, grisan eta... Bai, beltza eta horia. Nahiko ondo, ni badaukat hau. Badaukazu. Eta... Bueno, ni lagun bat badauka baita. Ez dakit, Foserk ez dut ez duela. Ez que izan zen... Gustatzen nire La Rosa jantzea, azken aldean. Bai, Tok eta Thatchersen kontzertuan antzokin, erosi nuen, bai. Pues hau izango... bueno, baina, jarri dugu, bale. Token, ametsen batean singlea atera... Zer da? Singlearekin batera. Ez dakit, la verdad. Ez dut dela, bai, hau bat. Hau bat, hortzekin Bitu, esango nuke gauza bat. Iruditzen zait. Baina hau baian jarri ditugun batzuk, baina gehiago jantziko nukeela, kamiseta hori, baina iruditzen zait, kalitate gutxiagokoa. Bai, osea, uste dut, jantziko nuke, baina ez zait hain guapo iruditzen. Kalite, igual ez, naia? Igual bat, erdialdeko, bai. Igual, Vale, ondo. Bueno. Hau batu behar dugu, Sekula. Vale, lehenengo, esango dut nigo zabal, vale. Claro, ni jarri dut, osea, egonez gaur bilatzen tal, no sé qué, osea, bizardunak, kamiseta, no sé qué, kamiseta. Eta, claro, hau ez da bizardunen kamiseta bat. Eta jaitxe egin dugu. Baina, bueno, eutxi bizardunak kamiseta, zu komentatuko duzu honen historia. Kamiseta jartzen du eutxi bizardunak eta gaurtzen da, tipo bat, txano batekin eta bizarrarekin. Zer gertatzen da, bizardunak, ez da bizardunak taldearen kamiseta bat, baizik eta Iruñako 2015eko, ez dakiz urtetako txupinazoan agertu ziren arrantzale bizardun hoien kamiseta bat da, ikurriña erreldu eskegi zutelako eta gero ipaiketetara edo, pero figura gora ipatzeko egin ziren kamiseta batzuk dira. Creo. Pues bueno, eutxi bizardunak kamiseta, aquí... Baina. Ondo, eutxi bizardunak. Dirudi como camiseta un poco como de boomer. Un poco de Ignatius. Bai, igual, bai. Es que badirudi baita Ignatius en logoa, ¿no? Camiseta de rollo... Buah, vale. Ai, nola da, camiseta mota hauek de... Ni gertatzen zer zerbait hoiekin. Camiseta de cuñado da pizka bat, Bai. Camiseta de Oscar Vega Pastora, tú. Hola, no. Mil, o sea, Mal dicho, Camiseta, zenbat camiseta ditu? 1000. Bueno, baina, a ver, das, ez barra egiten berataz, da? Zerbait? Irakurri duzu, ez du, jartzen dula MILF, baina Men I Love Francis. Eta rollo do frantzes batzu. Kortinkilla. Vale, urrengo uste dut dela, Zea Maizeko nire itxaso itxuri nahi. Zea Maiz, konfirmamos. Bueno, espera. Justo zure bigarrena, hori da nahiak. Bai, hori. Vale, badago desordenatuta. Zea Maizen nire itxaso itxuri, sin más. Berriz, kontzertuak Bizkarrean. Bai, oso simplea, Karentxak. Times New Roman. Bai. Jarri horik eza, nik uste. Poco currao, De hecho... Simplea. Simpleegia, de hecho. De hecho, igual perra total, Bai. Es que está buenísimo. Bai. Es que, ya. Eta baitu nahizela Aioeraren ultra fana. Bai. Osa, gustoko dut, Zea Maiz que flipas, baina, tio, vale. ez dute kurratu. Hori ikusten dut, urrengoa dela, Roten Amairuren merchan. Increíble. Guapo dago. Dena. Tío, niretzako perlada porque que sartzea hor es que dirudi movida nazi bat, sinceramente. Sartzea hori... Eso zen bateko aura ematen dizun. A ver, ni gustatzen zaizkit, Baina. Niretzako huele mucho mal, huele muy mal. Etxe esakegu bestela kalitera. Baina, okasulako prejuicios de... Bai, jazten duen jendearen prejuizioak, hori kontua. Claro, hau izan behar da, exclusivamente hitzein behar dugu del merchandising, independiente de la banda. Zabaitu nire izela kaskamotz bat, baina
Gusta. Nire ez dute erroten amairu entzuten asko, baina kamiseta dago oso guapa. Jartzen Bueno, dugu midean. jarriko dugu kaliten, venga. Bea, Os kalite. permito. Kalite. Venga, ondo. Vale. Vale, Aimar. urrengoa zein ederra izango den kamiseta zetakrena. Bueno, naia ja aurreratu da, perlada a ver, total. ni Ez genuke jantziko. Ni ez nuke jantziko. Hau ez. Esan behar dut, Aiera Festen joan nintzen zetaken kontzertu erdian. Ni ideia zen geratzea, urrengo gunean neukan lasterketa, baina, bueno, joan nintzen kontzertu erdian, osea, niri zetak bost. Baina, kamiseta, naiz eta letrak bakarrik izan, uste dut, nahiko guapo dagoela. Eta, igoko nuke erdialderaino. Ez. Nik mantendu nuke jari horik ezean, aunque sea, baino... Berriz ere, esango dut, hau, demokrazia bat dela... Niri badago sudadera bat zetakena gustatu zain zaidana. Una soruetak dauka. Hartzen duena E-O-A, E-E-O-A. Ez, dago letra japones batzuk, eta... Baina, eski gustatzen zaizu sudadera bezala, ez nuke jantzeko, baina me pareció medio guai. Bueno, diseñoagatik edo. Jaitxe nahi baduzue, jaitxe, Ondo. Buah, esa durísima. Ez, erdialde, no, por favor. Ez. Jari horik ezean. Bai. Vale, ondo. Vale. De hecho, erarazen du, jario esa. Osa da, anti-aura. Zein, zetaken kamiseta? Bai. Eskorbutorena, guztiz kontrakoa. Eskorbutorena. De hecho, egingo nuke, Pierre listean, goi mailako puntu bat, eskorbutorena jartzeko, eta jartzeko donde juri. Ez que, movida da, nik ezin dut, ez dut merezi kamiseta hori jantzea. Ja, nik ez da. Egia. Ez dugu merezi. Osa, guapo dago, biak. lehengoa. Biak jarriko ditugu leko berdina, seguramente. Vale, bigarrena ikusteko. Jarri hor, bai. Hau da bigarrena, Zera, kiz bezalako zerbait. Baina hori ez da mitikoa. Ja, hori ez dut ikusi eta noiz. Bale, hori da, ingo dugu demokrazia. Igual ez da... Jarriko dugu bigarrena en perlada total. Ez dugulako merezi. Vale, ondo. Vale. Hori ez aldrez naia. Horrela. Ah, vale. Vale. Ez un problema horrekin, Wow. Bai. Nahi izan dut asko kamiseta hori. Vale, glaukoma bolbi. Bueno, badago baita bol bat, bai. baina da beltza. Da txuria. Guztetxo zait gehiago bigarrena. Glaukoma OG, OG glaukoma. A ver. Me puto flipan lehengo bidizkak. Simplea. Nik erosin nituen bidizkak. Bandel batean. Nik baita. Durangoko azokan. Disko grisa. Ez nirea zen bidizkak baina kartoi batekin. Bilduta. Eta 10 euro batik edo lango zeu. Eta esan nuen oferton. Ni daukat bandela, baina diska berdinan sartu dituztenean biak. Claro, nirea ez da cool. Diska grisa. Vale. Baina bai, bizkazos. A ver, niri esaitu ditzen la hostia, esaitu ditzen esta una mierda. Nire ustez. Ni jarriko nuen. Jarri hori eza. Bai, hori da naia. Barkatu. Ez niko nartzen dute, A ver, barkatu, jarri hori eza ez, erdialdeko. Zenbat jantziko nuke nik, edo zenbat nahi nuen bizitzako momentu jakin baten. Eta beste da zelan irutzen zaidan kamiseta bezala. Vale. Eta horrek dauka ultra guapa. Kaleko urdangakena. Me puto flipa. Osa, ez dago txarto. Ez dago txarto. Nuke jantziko. Da eskorbutorena bezala, neke nuke jantziko, baina me gusta, tío. Hori da, ez nuke jantziko, ez naia. A mí me parece... No sé, un poco... Venga, Myth. Diseñoa guapo dago, naiz eta bandak gustatu, diseñoa guapo dago. A ver, nire zeitu ditzen nahin, sin más, Bueno, erdialdeko jarriko dugu. Venga. Edo jarri nahi duzu den kalite. Ez, ondo dago. Ondo. Vale. Hau ez dakit. Horrible. Oficiala baden, edo ez? Horrible. Kaotiko EH Calling. Horrible. Es que kaotiko ezagututa pizza oficial, Baina, bai, como muy... Beixin. Osa, pizkat badaz izateko... Badaz? Badaz izan nahi duen kamiseta, baina... Nik uste dut... Perlada total, edo incluso... Perlada jarri du perlada, ja. Perlada oso ondo nahi. Vale, kortaturen bi kamiseta klasiko. Absolute bangers. Eskorbutorekin moduan, Nik uste dut... Oso guapo, baina ez dugu merezi. Kortatuko biak izan behar direla... Merezi dituzu. Baina.
Hauek ja lortu. Simplemente portada, kordaduren portada hau da bainau. Increíble. Eta bestea, pues da. Eta esango Portada du Simple gehiago. eta eficientea. Oianarekin, aizkolariarekin egin duten kartela hau simulatuz, da Sí? oso argazki guapa. Oiana aizkolaria, dela Arabako tipa bat beltza, Bai, aizkolaria dela. bale, konkisen egon zen. Koikisen egon zena, Ezagutzen dut. izan da gira honetako edo Donostiako kontzertuko aurpegia. Bai, Eta agertu Begiratuko. zen azkenengo abestian, eta berarekin egin zuten kamiseta honen bertsio da, la hostia. Vale. Sí. Eta niretako bideak dira, bainau, eta ez da ikusi Eta tualako, bi aldiz. egon zara bira honetan Fermin Muguruza ikusten 15 aldiz eta ez duzu erosi? Kamisetarena igual ez daukate kamiseta, zen portada bera. Bueno, claro, baditu tiru kordadurenak, baina bueno. Ez dakit zer. Zemako lau. Bestea ez jarri. Hirugarren hori ez jarri, no merece. Ez dugu errepikatuko. Bueno. Alderantziz. Bai, Jarri duzu goikoa, bi bai. berdin. Bai, daude bi berdin. Hori da, el de camisita, no. Bai, hori bai. Ondo. Vale, la Polla Recordsen, pues, sin más, o sea, hau da pizkat diseño exa, tampoco. Jari horik eza. Jari horik eza, la verdad. O sea... De tener moicana cuando no te toca. No, pizkat de... Bai. Animal Print, Oiana... Eta... Euskalduna eta beltza me parece lo más Fermín que se ha hecho en tiempo. Badaukagu, creo que... Vale, bai, esa. Vale, hau da, Merina Grisena. Zakit ikusten den ondo. Oso guapo. Nik ez dukan ikusita. Gustoko nuen... Nahiko guapo, la verdad. Gustoko gehiago... Gehiago ikusi gutxe gustatzen zen. Mangaluzeko kamiseta dena, uste dela rollo hori baina beltza... Jon, Sildo. Hori mangaluzean baina rollo beltzan hori da, Aimar Magina. Vale, hori bestea, bigarrena guapoago dago. Absolute legend. Bigarrena guapoago. Bai, oso ondo nahi. Nire ustez lehenengoa... Myth. Baina bigarrena... Naia, zuri gusten zaizu asko... Bastante bañao. Merina Gris. Ado zaude? Bueno, uste nuen baiet. Los mejores. Vale. Geratzen dira bakarrik 3 amaitzeko. Negu gorriak kren. Es que nago oso baiast. Es que... Es baiast de beti nango dut kontatu eta negu gorriak Vale. Positively biased. Vale. Es que bailen super guapa. Ni ustez kalite. Kalite. Baina izateko faltatzen zaio pizkat. Aunque nahiko ondo. Osea, nire ustez kordaturena dauka aura gehiago. Bai, joder, baina dauka aura kortatu delako. Jarriko dugu talde berdinean, egia da, arrazua eta nik hau, negu gorriakrena, beste hau. Es que tipografia hori gustoko. Eta da pizkat pegote. Dira zier nire lankidearen, edo Julen Pagaza. Nire ustez, erdialdeko. Bai, igual erdialdeko, venga, va. Eta amaitzeko, Zutagar jaiotxe basatia. Hori da, horrek behar du, bere maila propio, tío. Increíble. Increíble. Da muy de cuñado. De hecho, meme bat egin nuen horrekin. De cuñado. Ez dakit jarri nuen, espaldi, Bai, es que... Bokata iguarrako ez dagonean. Fijo, a ver, posto egiten dut, kamiseta hori atzetik, dauzkala, biraren, ez dauzka. Baina atera zuten fijo lako bat, eta atera zuten un reprint o... Fijo. Zutagar espera que flipas. Nire ustez bastante bainau baita. Nire bainau. Nahiko ondo, Gustatzen zizkigu bastante kamiseta. Egingo dugu argazki bat eta gero jarriko dugu estela handian. Bueno, edo jarri dezakegu hemen handian. Hola. Eskerrik asko, naia. Ez dago beste... Baina da kortaturen errepikatua hori. Vale. Mira, zara fiera bat. Vale, perfecto. Eta jarriko nuke, behan, baina ez dago, nik etxean daukadan, Sueños de color, Esne Beltzaren, Leoi... Sueños de color, hori da Tigrarena. Leoi arena. Leoi, bai. Oparitu zeten kamiseta hori, da, horrible. Eta oparitu zeten nire gurasoek esaten, hau jantziko duzu, Jon. Zeo pari hona egin ditzugun. Yo diciendo, tío, ya he pasado la era de... Ni neukan Esne Beltza gora diskokoa... Zela, básicamente, jartzen zuen Esne Beltza gora, jartzen zuen Esne Beltza gora eta fletxa... La Virgen, ni dauka sinatuta hori.
Bai, ni ez nuen sinatu. Erosi genuela, ara euskaraz... Gasteizeko araba euskarazean. Estia, egia da. Atera genuela gero argazki bat dezetarekin, zigorrekin. Hostia, la puta, Orozkoko jende guztiarekin. Ere bai. Hostia. Etxearri. Batallitas, Google eukan, zenbat urte. Ez dakit. Ze urteko da disko hori? Pues izango nuke dituen, Buah. Igual 2012 o por ahí. Amairu izango nuke baina. Eta etapa berdinekoa da, karo, nik daukat argazki bat gero, eskakeitaneko Claudiara etorri zirenekoa oso mozko jarri nintzela. 17 urterekin, nengoen lehengo filan kriston showa ematen, Hostia. argazki atera nuen beraiekin, Ni eta mas. hostia, la puta foto. Ez dugu argazkia bat erakutsiko. Aterako dugu. Eta gero lotxa ematen dir. Eta gero, ez duzu jarri, baina txopeten kamiseta. Hori oso guapo dago. Kamiseta hori oso guapo. Eta atzetik... Zer, kontzertuak? Kontzertuak oso guapo dago, oso ondo. Bueno, eta borlanera. Eta dudana... Bai, baina bueno. Bai. Beste behin. Mertxaren alde gaudela, ordu bat darmagula grabatzen. Hostia. Vale, pues ya nirea, bestea... LOL. Eta... Urrengo denbora aldirako ja. Aipatzeko. Eskerrik asko ikustegatik podcasta. Eskerrik asko guztioi. Udan itzuliko garen edo ez aipatuko dugu berandago. Gogoratu udan, txanoa, Aftersun eta Flashak. Flash gehiago ditut. Barkatu, batzuek ez gaituzuelako ulertzen, podcastea hitz egin ditugun kontuetaz. Ja. Baina zuen maitasuna iritsi zaigu visualizazioa jaitsi diren arren. Baina inporta zaiguna da komunitatea sortzea, komunitatearen parte izatea, eta hau da horretan arituko gara. Bai, eta komunitatea sortzeko, bidali bizuma. Broma. Hogez? Eta entzun batera jotze feministako abestia, Joldi Beristain eta Ola Salvadorrekin. Bihotz bat egingo dut orain. Eta gogoratu, asteburu honetan eskatu sidra limon. Hori da. Laudeko txosenetan. Eta Iraiak 12an estrenatzen da Jone batzuetan zinemetan, eta irutu zidan oso pelikula polita izan zela. Egia esan, astelenean egon nintzen estrenaldian, eta irutu zidan una puta obra de arte egia esan. Horregatik ez genuen grabatu astelenean. Ez da zer gertatzen, Ez da zer gertatzen. Arrazoia izan zen. Itxaron behar duzue bakarrik bi egun, así que ez da inbesterako. Eta Jolen Pagazak esan zuen bezala, beti atzeratzen den zerbait da, eta aldatu beharko genukena, hori da, gure bazteritxia.